Hombre, gure kasun, por ejemplo, nik uste du bolada luzea, eman deu, soldadura kaldererin personal behar handien duken, eta, claro, eskatzen dentuna zan, goi-mailako zirkula izatea, gehien bat, plan interpretazioa garratzen gehien bat egin. Orduan, oso zaila izan, behar hori betetzea. Orduan, aukera bezala ikusi dugu, formazioan duan hori bitartez, goi-mailako ikaslekatu, eta hartan nolabait ikasten bitarten lanen praktikatan nahi die, eta gure personen zautzen guaz, eta eak enpresan behar eta moldatzen nahi die, eta ikusi dugu aukera poliki izan zeikera, aurrea bida, gure behar hori betetzeko. Sirve un poco como escaparte modu honetan esantzako akordio hori epe luzera lagundaren esan Gizarbideak egokiak lortzeko zailtasunen aurrean bide alternatiboa da gizarbideak norbeak baita ere prestatzen